Kristau senideok, Jesus Jerusalemeko bidean aurrera doa, azken igandetako evangelioetan esaten den bezala. Bidean gertatzen direnak irakasbide bihurtzen ditu Jesusek, berarenganako gure fedea sendotzeko, argitzeko, indartzeko. Gaurkoan, 10 legenardun, lepradun sendatzen ditu Jesusek. Lepradunek ez zuten lekurik judutar gizartean. Berdin zen etxekoren bat izan edo kanpotar bat. Berdin, dirudun ala pobre. Literalki, herritik eta gizartetik kanpora bizi beharra izaten zuten. Hain zen kutsakorra eta arriskutsua gaitza. Ezin ziren jende artean ibili, ze harrika usatuak izaten ziren. Hilak balira bezala ziren. Eta ara non Jesusen berri izan dutenean, 10 hauek, Jesusen zona handia zenun bait, urrutitik deiadarka, ezin hurbildu, erruki izateko berarekin eskatzen diote. Eta honek, apaizen gana joateko esaten die. Behin seindaturik joan zitezkeen apaizen gana, aurretik ez. Eta apaizek sendatuta zeudela egiaztatzean, izarteratuak izan zitezkeen berriro gaixo izandakoak. Hori da logika. 10 apaizen gana bideratu zirenean, sendaturik topatu ziren. Ura poza. Bizimodu normala egiteko aukera berriro ere. Gaixotasunak hautsitako bizia berreskuratua. Hori zen. Eta lortu zuten sendaketarekin. Baina 10 haietako bat, dio testuak, sendatua dagoela oharturik, jainkoa deiadarka goratuz itzuli eta Jesusen oinetara auspezten da, eskerrak emanez. Esaten du testuak, Samariarra zela. Beraz, apaizen gana joaterik ez daukana. Ez baida judutarra, kanpotarra baizik. Eta Jesusek esaten dio, jaiki eta zoaz, zeure sinismenak salbatu zaituta. 10 gertatu dira sendatuak. Azken hau bakarrik salbatua. Zer da? Nola da hori? Geurera ekarriz. Guk, gizon emakumeok, bizimodu normala eta osoa eramain nahi dugu. Honek gauza asko esan nahi du. Osasuna, kultura, zuzentasuna, elkartasuna, bakea, lana, atxedena, tabar. Zerrenda luze bat egin dezakigu adierazteko bizimodu normala, osoa, duena. Eta guzti hau bizitzeko eskubidea daukagula iruditzen zaigu. Ahalegin guztiak hartzen baitugu guzti hori ahal izan dadin. Bizitza hortan dikoak. Eta horrela gertatzen ez zaigunean, edo bizimodu normala hori galtzean, injustizia moduko zerbait bizi du. Eta ahalegin guztiak egiten ditugu lehengo bizimodu normalera itzultzeko. Hori lortu dute 10. Jesusi esker. Hori lortu dute. Baina Samariarrak ez du horretako eskubiderik. Judutarra ez izanik, ezin apaizaren gana joan, eta ezin gizarteratu berriro.
Baina sendatu aukitzean, bizi berria sumatu du berarengan Jesusi lotuta. Normala ez dena, ordura arte inoiz pentsatu gabekoa. Hila bezala bizi ziren, gizartetik kanpora, eta orain sendatua daudela, apaizein bitartez, bueltatu daitezke bizi modu normalera. Baina hau ez. Eta orduan sumatu du Jesus honek, normala den aparte egin du honek, egin dit. Eta Jesusen gana itzultzen da, esker honez beterik, esaten du, jainkoa goretxiz. Bere bizia doan berreskuratzeko aukera eman zaiolako. Bat ere meriturik gabe bere aldetik. Ez baita judutarra. Eta orain, Samariarronek begi berriekin ikusten du Jesus. Nor da? Zer egin dit? Eta fedez beterik eskerronez jainkoa goretxiz. Beste bederatziek ikusi ez dutena, ikusi du honek. Samariarra ez da sendatua izan bakarrik. Jesusek salbamena emadio berarengan sinistu duelako. Bizia erabat aldatu zaio. Ez behin sendaturik bizimodu hor normala eraman dezakeelako bakarrik. Jesus norden konturatzen hasi delako. Hau ez da normala. Eta honek guztia aldatzen du. Bat ere eskubiderik ez duenak orain duintasun berria du, eta sekula santan sumatu gabekoa. Jainkoak erruki izan dio, eta dena aldatzen da. Bizia ez da duintasunez bizitzeko bakarrik, eskerronez bizitzeko baizik. Jainkoak ukitu egin dio bihotza, eta gauza guztiak zentzu berri eta betea du orain. Nire jainkoaren ganako fedea bizi normalaren atal bat da. Atal txiki bat, bezetara etorri, nuizien behin otuitz bat egin, ondo portatu, eta jazta, ala guztia ukitzen du. Jainkoari eskerrak ematea bete behar utza da, aurre bezala, favore bat eginda. Zer esate zaino, eskerrik asko. Agindu bat betetzea da? Edo benetan bihotzez sortzen zaidan eskerrona da. Gure sinismena, gure fedea, ez da bizi duina eramateko bakarrik. Bizi normala, eta bizi normal horretan atatxo bat, ez. Fedea jainkoari irekirik bizitzea da. Dena berari esker bizi bai dugu. Eta hori benetan ala dela ikus ahal izateko grazia. Gure eskerrona ez da dena ondo doakigulako. Ze bizitzan dena ez baitikoa ondo. Ta norbera dakizki bere osturak, ez dakit minak, bihotzekoak, gorputzekoak, tabar. Gure eskerrona bihotzez nori esker eta norentzat bizigaren dakigulako da. Dakigulako, badakigu nori esker bizigeran. Ez teorian, benetan bihotzez. Jainkoaren salbamena gure bizitzan sumatu dugulako ospatzen dugu eukaristia. Eukaristia hitzak esan nahi du esker honezko otoitza. Jainkoari esker,
Jainkoari esker onak emateko ospatzen dugu Eukaristia, Jesusengatik. Jainkoaritari Jesusengatik eskerrak ematen dizkio. Bera baita gure salbamena. Hori